Bueno, arrastion, Sergio naiz, Sergio Monedero, argazki-lehiaketaren irabazlea, ematen duenez. Eta ez dakik, esaten didazue, azaltzeko pizkat edo argazkiaren zetasunak emateko, ez? Eta, pizka bat hori testuinguruan jartzeko, ni saiatzen naiz egiten urtero bidai bat anaiarekin, ez? Aurten adibidez, Danimarkara joan ginen, eta zuzen ere argazki hori badago eginda hortxe, ez? Fredesburg izeneko herri batean. Eta orduan, nahiko erraza izan zen argazki egitea, herri zoragarria da, orduan berak erakartzen dizu, ez? Argazkian ikusten dena bada neskato bat, eta neskato hori janari ematen ari die atei eta usoi, ez? Orduan nik aldez aurretik esan dezakegu, buruan jaban eukan argazki hori eginda edo ikusita, ez? Ikusi nuenean neskatua eta gainera aipatu dudan ingurun horretan, nahiko polita esan zen niretzat, ez? Nik beti esan du, argazkiaren teknika oso importantea dela, baina argazkiaren teknika baino importantena da momentua. Osa, momentu hori harrapatzea, ez? Edo hartzea argazki horretan. Azken finean, beti pentsatu dut argazki hori errepikazina dela, argazki hori bakarra da, eta hori egite zehatu nintzen, ez?